Espraikadarik espraikada, gure gazteek Euskalduna Zubipeko muralak margotu zituzten. Beraien irudimena koloreztatzeko urratsak ikasi zituzten, eta gu horren lekukoak izan ginen. Zanpatu eta askatu. Zanpatu, poliki. Eta kesutena, ditu, zugarrorak adagaz dutxine. Ez du, zudur gainean jarri eta zanpatu, zudurra. Haupa, gaur Euskalduna Zubipera etorri gara. Dagok hemen ikusi dugu tabloi bat jarrita, eta pixkat horre espraiak indabiz. Nik usteot grafitizak etzen da zela, baina hobeto dudatik urteteko guazen eurari galdetzen ia zertan dabizen eta ia erakusten bagaitxue, bai? Guazen, ega. Hemen gauz, antoelatzaileak da, pixkat azalduko itxue ia zetan dabizen, ze atzian badabiz horre espraiak, baina, neskak, zetan zabiz hemen? Grafiti tailerra egiten, hemen goko muekin. Eta zelan ikusten duzu zeurak? Ondo, nahiko ondo margotzen dute aurten, ez? Bai. Eta gainera askar ere, bai. Ematen da, askarrago gabizela margotzen. Joan den urtia mantxau gutik nahi ginen, da ikusten da, nabaritzen da jaiak guztia margotu da gola, eta... Bai. Orduan, pasan urtean zuek emondako pautak gogoratzen da bez? Uste dugu baiet, mejora asko nabaritzen da. Bai, uste dut baiet, bai. Eta gogo askorekin etorri dira. Kaixo, arratzaldeon. Kaixo, Zer daukazu hemen ipinita? maskarilla bat. Eta zetarako balizio dau? Espraia ez emateko aurpegian, ez emateko sudurrean ez hauan. Toxikoa da. Bai. Bueno, eta zelan ikusten duzu zeure burua gaurko grafiti tailerrian? Nik uste dut nahiko ondo hilua da, baina uste dut ez dela ulertzen. Zelan ez dela ulertzen? Bueno, neskak, zertan zabiltzate? Grafitiak egiten. Bardina da espraia, fuerte sakatu eta aurretik edo atzera bota edo zer nabaritu duzu zuek? Atzerantzera eramaten baduzu, gutxiago gotatzen du. Hor ikusten dugu gotak, ez da? Hori zergatik gertatu dela pentsatzen duzue? Hurbil dela. Eta esprai bat erabiltzea erreza da? Ez. Reza da, nahiko reza da. Bueno, neskak, esan kamerari, ondo pasatzen zauze? Bai! Zer zauze margotzen neskak? Izar bat. Isar bat? Aber, erakutzi zein da isarra. Aiba. Da, noren ideia izan da? Idea. Orduan zuek aurretik grafitizak indozu ez? Edo gaur da lehengoko bidarra? Bigarrena. Bigarren aldea da. Aurreko urtean ere etorri den. Ai, eta ze, gustora pasatu zen duen? Bai. Artista batzuk egin da zaoze? Ez. Abstraktua da, ez da? Indozuena, zer zaoze gehitzen hor? Ze irudi zaudete egiten? Ba, ez da irudia bakarrik marrak, Nirvanaren aurpegia eta The Walking Dead nire gustuko seria. Etorri dira eta egin du bere artea gurearen agian, Ez dakitza hori grabado egun, baina... Zelan? Sabotaje. Zer zauteiten? Eskuaren marka uzten. Hau zir izan da, zuen ideia edo antolatzaileak erakutsi dutzue? Zure ideia. Originala benetan. Bai. Zuek imaginanik oin grafiti bat egin nahi dutela. Azalpen labur bat eskatzen dutzu eta zein dan... Hurbiletik goteatzen duelako eta zatika egiteko.
Zatika, zelan zatika? Adibidez ez egiteko guztia horrela. Bueno. Bueno, grafiti tailerren bukaerara jaten hasi gara. Eta nik fenomeno pasagot. Espero zeueri be guzti izana. Pasadan urteko asko astopagara aurten be. Barriro grafiti tailerrera etorri eta ja pasadan urteko nivelarekin gaur berbi. Eta espero zueri be gaurko aholkuak ondo etortia eta datorren urtean zuek be bertora animatia. Bai? Venga ba. Agur, da hurrengora arte!